Ondo etorri podcast saioaren atal barri honetara. Gaur ez galdetu zeren inguruan berba egin behar dugun. Nik be ondotxo ez dakit eta ez dakit sexuaz hitz egin behar dugun, edo sexualidadeaz, edo eskuntza sexu eziketak sakaso. Tira, gaur gure hartan daukaguz. Nahi Arrojo eta Ander Prol. Ez dakit ondo esan dodan, bikote, ongi etorri podcast saioa. Zeren inguruan, zelan deitzen jako zuek lan egiten dozuen horri, edo gaiari. Zer da, sexua? Gu sexu ezitoia gara, ez? Osea, sexualitatearen inguruko profesionalak. Sexologoak, bai. Osea, modu askotan deitu alzaio. Vale, sex hitzagaz lotuta dagoen kasi edozeren inguruan egin aldugu berba zuek, ezta? Claro, berba egiten dugunen sexualidadeaz, zeren inguruan berba egitea da. Txortan egiteaz? Bueno, txortan egiteaz, ere bai. Ere bai. Baina ez bakarrik txortan egiteaz. Baina hori plantatu zuen galdera, herritarrei galdetzen motzeue, askotan, zer da sexualidadea, zer dira sexu harremanak, tortzen jakuna burura justo da hori, ez? Txortan egitea, ez? Eta txortan egitea da praktika bat. Bai, baina ez da bakarra. Gai, formakuntzatan sartzen garenean, egia da askotan egiten ditugula, ez? Idei jauziak eta holan gaztiekin, ez hain gaztiekin be bai. Formakuntza oso anitak eta ezberdinak ematen ditugu horren inguruan, eta askotan lehenik eta behin etortzen zaizkigune ideiak dira topaketa erotikoen edo harreman sexualen inguruan, baina guri gustatzen jaku gehiago hitz egitea bakoitzaren bizipen intimo horretaz, ezta? Hitz egiten dugunean sexualitateaz. Sexu harremanaz aipatzen dugunean gainera, askotan pentsatzen dugu sexu harreman bat koitu bat dala, sarketa bat bakarrik dala, ezta? Oso irakurketa simplista da, baina imaginatzen dut hori gizartean oso zabalduta dagoen kontzeptu bat dala, ezta? Eta sexu harreman bat asko zurrunago da, ezta? Claro, nire ugalketarekin lotzen dugun kontzeptu bat da, ez bakarrik, harreman sexualak guztiz dago dute lotuta ugalketarekin, eta azken finean guri gustatzen seguna erdian jartzea da plazerra, ez? Plazerra hitz egitea, harreman sexual bategaz hitz egiten baldin badugu. Eta ez bakarrik praktika oso konkretu horretaz eta fin hain mugatu horretaz dela ugalketa. Eta hau nagusiekin be pasatzen jaku, familiekin adibidez biltzen garenean esateko, sexu eziketa tailerra emango dotzeula bere semen alabei, batzutan esaten duzko, guko honi buruz hitz egin dugu, nik esan diot kontuz, kondoia erabili, eta orduan hor konturatzen gara, familiak ere askotan murrizten dugula, eta sexu harremana ulertzen dugu dela, praktika bakar hori, orduan nilan ere seme onera alabakin jaitz egin dut, esan diot kondoia erabili behar da bela, kontuz urtetzen zaranean. Orduan, karo, zemotatako mesua gabiz botatzen, ez? De kontuz, aurdenaldia, gaixotasuna, baina, nik ja kondoiari buruz hitz egin diot. Eta jazta. Eta jazta. Eta non dago plazerra, eta non dago gorputzan iztasuna, eta non dago... Kontuan izan behar dugu, izaki bizitun, sexuatua garela, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, ez? Orduan, askotan beldurretatik bebai, familiak datoz, edo inkluso ikastetxe batu, esaten digute, ostras, baina hain goiz hasiko zarete formakuntzak emoten, sexualitateen inguruan, zertaz hitz egingo diezue. Baina beraien buruetan azkenian dago, koituaren ideia hori, edo harreman sexualen ideia hori, eta ezin beste, nahiak esan duen moduan, zure gorputzaren garrantziaz, zu norzaren edo identitate horren garrantzia, zure desioak ulertzaren garrantzia horretaz, ez? Eta hori ere aldatzen dago, ni horatzen az nire garaian, institutuan, emosostien sexualitate tailerra, izan zen filosofiako irakaslia, eta tailerra izan zen, apunta izue paper batean, zuen zalantzak sexualitatean inguruan, eta gero nik erantzungo ditut. Eta hori aldatu da, hasi ginen formakuntzak emoten, gehien bat institutu eta sartzen ginen, DBH-en, gero konturatu ginen, LH-en ere eskaera asko jasotzen ginen ditula, gehien bat 3. zikloan, LH 5 eta 6. mailan, eta azken urte hauetan, hasi gara aurrezkuntzan, sexualitate edo sexu hezkuntza egiten, ez, zeharkako modu batean, irakasleen bitartez, azkenean aurrezkuntzan ere referenteak behar dituzte gure txikiek, orduan, kasu askotan ez da arrasa, batean gu hor agertzea hain txikitxoekin eta hitz egitea. Eta hemen ere galdera bardina, karo, esaten badugu kale mailan gu jazten gara sexualitate tailerrak emoten aurrezkuntzan. Zelan aurrezkuntzan sexualitatea? Orguraz asko behioaten jatzuela esan dozu Anderrezta, baina hain goizetik, hain gaztetxotatik, zer erakusten deutzazue, esan gurot,
etiketen garaian bizi gara zoritxarrez, baina esan gurot, titular laburretan diferentziatu beharko bagunke zer erakusten deutza zuen edo zer erakutsi aldeutzagun aurrezkuntzako ume bati, aurra dalako. Zer lehenengo hezkuntzan eta zer derrigorrezko hezkuntzatik, batxilergotik eta goi mailako zikloetatik gora, zeran diferentziatuko zeunke? Ez que helburua bardina dia. Bai, baina imaginatzen dut bideak edo kanalak diferentak izango. Hor dago desberdintasuna, baina azkenan honatzean dago plazerra, handerrek esan da bena, gustora gotea bakoitza danakin, sentitzen duenarekin, identifikatzen den horrekin, Onarpen bat, ezagutza bat, zure gorputza eta zure sexualitatea deskubritzeko beldurroiek bebaikentzea, oraindik tabuak existitzen dira, askotan galdetzen digute, ostras, sexualitatea edo sexua hartzen zan tabu moguan orain dela urteak, gaur egun aurrera indogu. Aurrera indogu, baina oraindik osatzen da espazio seguru bat edo espazio batzuk sortzea non zu sexualitatearen inguruan edo sexualitatearen inguruan aske sentitzea edo eroso sentitzea zure intimitate horretaz bilusteko edo zure buruak bilusteko alde horretatik eta eroso sentitzeko lanketa horretin. Orduan, gu gure formakuntzetan saiatzen dugun lehenengo gauza justamente da hori ikasliak edo formakuntza jasotzen ari den pertsonek seguru sentitze espazio horretan, alik eta galdera gehien eta alik eta erosoen beraien duda guztiak eta ezagutza hori guztia bermatuta geratzeko. Eta hor ere egia da irakasleen implikazioa gero eta handiagoa dela, Zan nahi dut, gu hasi bagara gero eta lehen ausartzen ikastetxietan da, irakasleek ikusi dutelako behar badagola sexualitatea lantzeko adin txiki-txikitatik. Orduan esan nahi dut, eura dira pizkat ere bideratu dutenak eta ikusi dutenak hor behar hori dagola. Orduan uste hori ere oso positiboa dela. Osea, azkenan ez da sexologoen pedrada uste dugula, honek gero autoestima hobe baten alde egingo du, lantzen badugu sexualitatea adin txikitatik, ez, osea, irakasleek ere antzematen dute eta ikusten dute, zergatik ez lanketa hau ere egin, adin hauetan. Zergaitik ikusten dabe irakasleek HH aurrezkuntzako ikaslengan behar bat, sexualitatea lantzeko behar bat? Badago arazorik, badago gabezirik, hain adin txikietan? Ez arazorik dagoelako, baizik eta prebentzioan lan egitea oso garrantzitsua delako. Adibidez, oso adibide ona da hilekoa. Zer da hobiagua, hilekoa euki alduten pertsona guztiek jakitia aurretik erabili aldituzten materialak zer den hilekoa, zer prozesu edo zelan ematen den hileko hori, edo bapatean agertzea pertsona bat gelan prakak zikinduta esanez, zer da hau, irakatzi dazu, mesedez, ez? Beti izaten dugu hobeto urte bete lehen hau, egun bat berandu baino. Hori da. Eta bolan da. Eta gero, beraien artean ere, ez dakit, desberdintasun handisa da, ikasien artean. Esan, batzuk prestutasun hori daukate, eta abstrakzio maila altuagoa daukate, edo heldutasun maila aldiagoa daukate, eta beste batzuk ez. Baina, txikia dianean hitz egiten dotzeu, eta batzuk badaukate gaitasuna erantzuteko, eta beste batzuk ez. Orduan, ez dugu bilurrik uki behar aurreratzeko. Hori pizkat, esan dozkuena, ez aurreratu behar gara. Eta informazioa eskaini behar dugu, eta informazio benetan profesionalen bideratutako informazioa. Azkenean gaur egun nola jasotzen da informazioa. Bai, respetu osoa filosofiako irakasleri, baina bakotxak berea, ez da? Hori da. Hor, beldurra aipatzen gabiz. Askotan, sexologoen gana eta zuen lako profesionalen gana jotzen dugu arazo baten ondorio edo beldur baten ondorio. Biak. Askotan, ez da? Biak, askotan. Ez, baina bai, esan nahi dut, edo beldurra edo arazoa, baina ez dugu jotzen, nik ez daukat inongo beldurrik, ez da sortu, ez eskolan, ez lagun artean, kuadrian, ez herrian, ez da sortu inongo arazorik, baina nik beste barik horren inguruko hezkuntzan ditu guradot. Askotan beldurra gaitik edo arazoren bate gaitik jotzen dugu zen. Arazoa kulturala da, sexualitatea ulertzeko bai modu asko daude, eta kulturaren arabera, historiaren momentuaren arabera oso ezberdin ulertu izan da zer den sexualitatea, zertarako nola irekitzen diren gizartean ditugun arau batzuk edo norma batzuk edo sailkapen batzuk sexualitatearen inguruan, ezin dugu ahaztu sexualitatea bai elikatzen dela asko zientzia puroetatik eta biologiatik eta baina bai daukala asko soziologiatik, psikologiatik eta alderdi sozialago batetik bai. Zeuek pitin bat diferentziatzearen, Ander, zu gehiago zagoz LGTBI+, gainontzeko alderdietan eta esparruetan bai, sexuanistasunen inguruan eta anistasun ikuspegitik, eta nahi zu gehiago zagoz terapia ikuspegitik. Egin daigun berba, Ander, lehenengo zeure eguneroko lanaren inguruan.
Claro, sexualidadea berba egin dugu, harreman sexuala berba egin dugu, eta plazerra aipatu duzue. Bai. Baina askoz oinarrizkoagoa be bada sexu heziketa. Norberaren onarpena, hortik hasi, eta noski ingurukoen beste gainontzeko guztien onarpen eta errespetuan amaituta. Zelan landu hori erakundetatik? Pues azkenian rekurtzoak behar ditugu. Rekurtzoak behar ditugu eta oso beharrezkoak dira hezkuntzan sartu behar gara eta guk hezkuntzatik sartzen gara oso leku ona izan daitekelako eragiteko, nerabeetan eta gazteetan eragiteko. Egia da, aurkitzen ditugun diskurtso asko gelan, aniztasunaren ukapenaren inguruan eta inkluso genero aldetik feminismoa ukatzearen diskurtso batzuk ailegatu direla eskoletara eta askotan eskatzen diegun erabei edo gaztetxoei helduok oraindik aldatu ez duguna edo helduok referente txarrak garen inean, pues beraiek aldatzeko, ez? Eta, eske orain gaztiek, aurkitzen ditugu eskoletan eta geletan komentario batzu direla supermisoginoak edo supermatxistak edo LGTBI fobikoak eta bar. Bale, baina zeintzuk dira beraien referenteak? Nola ikusten dugu gure burua edo zer egiten dugu helduok, ez? Horren aurka edo referente osasuntzuagoak izateko beraientzat, ez? Eta hor gizonezko asko dakagu egiteko. Ikusten ditugu nerabe asko batez ere mutilak umezurtz diskurtzo batuekin eta holan, eta hasi dira diskurtzo LGTBI fobikoak edo antifeministak, ja ez dira matxistak, ez dira antifeministak, feminismoarekin edo berdintasunarekin zer ikusi daukan oro, ukatzen dutela. Ze ikusi dute beraien gaztedian bizitzen dituzten min guztien nitxo moguan, youtuber eta influencer batzuk, beraien biktimizaziorako erosoak direnak diskurtso horiek hartzea, ez? Eta, karo, bitartean esaten dute, eske niri eskatzen diate ez egiteko hau eta hau, baina ikusten ditudan gizon helduak horrela eta horrela kokatzen dute, jokatzen dute, ez? Hala ere, matxismoa edo antifeminismoa oso errotuta dagoela ikusten duzu gazteengan eta gizonengan bakarrik? Ez. Ezkenean da gizartearen arazo bat, giza arazo bat da, eta denok gara matxistak, nik askotan pikatzen dietez, oso politikoki zuzena da esatea gaur egun feminista zarela, ez da, orduan edo zingelatan sartzen zara, eta benga, nor da matxista gela honetan, ez galdetzen diegu, eta apatian inork eta nik egiten dut horrela. Eta, karo, geratzen dira, ostras, formakuntza emotera honen inguruan etorri dena, esaten du bere matxista dela. Baina ez badiogu onartzen gure buruari matxistak garela, edo denok izan gaitezkela LGTBI fobikoak, ze margen daukagu orduan aldatzeko edo konturatzeko gure ekintzak izan daitezkela horrelakoak, ez da? Eta hori egia da urtekin eraldatu dala, Oin dala 10-12 urte guzartzen ginen ikastetxietan, eta zegoazen diskurtso batzuk, igual ikasle bazekiten politikoek zuzenak izan barzirela, baina zituzten horrelako astakeriak soltatzen. Eta azken urte honetan, todo bale, daude diskurtso batzuk, eta komentario batzuk benetan gogorra direla, eta ez bakarrik kolektiboaren zat, hori entzutea bortitza da, eta orain badaukate hor bere lekutxoa ere, eta nik askatasuna daukat esateko hau, eta zergatik ez dute esango, ez? Orduan, hor ikusi dugu azkenengo urte hauetan, diskurtso hauek ahotsa daukatela. Eta ahotsa daukatela, bai. Eta ikusten dozu, nahi zeu terapietan zagozala, ikusten dozu horrek arazo batzuk edo dituala, edo zeintzuk horrek akaso dira ondorio, gerozuk ondorioak ikusten dozuz, ezta? Gazteekaz egiten dozuzan terapiatan. Bai, egia da nik ez ditut horrelakoak hainbeste, horrelakoak entzuten direna normalen izaten dira horrelako testu inguru batean, ikastetxe batean, gela batean. Konfiantzazko gune batean. Hori da, orduan Horri irteten dira igual armairutik, ez da? Berbaren zentzu txarrean orain esan da kasu honetan, baina irtetzen dira matxismoaren edo antifeminismoaren armairutik, ez da? Hori da, nik ikusten ditut beste realitate batzuk eta ikusten dute horren atzean ere, matxismoa dagoela, eta askotan gainera, ez dakit, epinekotzuta adibide bat, neska bat terapiara zetorrela, eta neska hau ikusten nuen nik, ez dakit, aldun duta zegoela, neska bat boterearekin, baina berari adibez gertatzen zitzaiona zen, ebaura edo selektibidadia inbia zeban, eta karo, ikasi bia zeban, horre azterketari egiteko, prestakuntza bat behar dugu, eta denbora bat behar dugu horra heltzeko. Eta orduan, karo, bere bikoteak, mutilak, esaten zion, jolin, hainbeste denbora zegoela ikasten, ezin zirela elkarrekin egon.
Orduan, claro, ni saiatzen nintzen, baina konturatzen zara, osea, ez dizu guzten hasten, osea, zuk zure bikotaren zazen nahi duzu, oberena berarentzat izango dana, ez? Eta kasu honetan, bera dago freno bat ipintzen, berak izaten dizuna da, ikasten zauzenez ezin gara elkarrekin egon, eta ni nahi dudana zurekin elkarrekin egotea, eta neska momentu baten esan zuen, ulertzen dut, nago egun guztia ikasten eta zineiz berarekin egon, orduan ulertzen dut bere haserrea. Como zelan ulertu alduzu bere haserrea zu ikasten zaudelako, zure etorkizunean pentsatzen ari zarelako. Eta horren atzean zer dago, berriz ere esan duguna, matxismoa, ez? Eta gainera izkutuan dago, ez da zer agerian dagoena. Eta horra heltzen zara, neska ezagutzen duzulako, eta berarekin zaudelako, eta irteten da hau, baina berez ikusten zenun neska bat, aldunduta eta neska bat, ez? Bere buruangan biztara behintzat konfiantza zuten emakumea, ezta? Bikoteetan, eta ez nabil bakarrik bikote heterosexuales, bikoteetan igartzen dozue badagoela, izan ikastetxetan, izan terapietan, badagoela batek bestean egiten duen kontrol bat, edo indar bat. Eske depende harremana. Eta indar hori edo kontrol hori izan daiteke, eske no me contestas al WhatsApp. Igual ezein beste hori gaur egun, baina bai adibidez harremanen minimoak lantzen ditugunean ikastetxeetan, zentratzen gara asko onarpenean, adostasunean, baina batez ere desioan. Eta egia da, zergaitik desioan edo zuk benetan nahi dituzun gauza horietan jarri harreta, ze nerabe askok eta onartzen digute, askotan onartzen dituztela gauzak, eta agian ez dituztenak benetan. Orduan, onarpena oso garrantzitsua da, baiezkoa jasotzea oso garrantzitsua da, baina askotan baietz ezaten diogo oso batzuei ez ditugunak nahi. Horregatik da garrantzitsuagoa desiran jartzea harreta eta benetan jakitea beste pertsonak desiatzen ari duen baietz esaten dizun horri, ez? Eta adostea benetan. Zer gertatzen da, horretara bai ailegatzen direla, teoria batean, baina bapatean hasten gara limiten inguruan hitz egiten edo egoera batzuk planteatzen dizkiogu roleplayinekin eta holan, eta agertzen dira gauzatzuak. Jeloskortasunaren inguruan hitz egiten da asko, limiten inguruan ateratzen da asko, eta adibidez aipatzen ditugu bikote harremanak denbora guztian, baina gaur egun polimaitasunaren inguruan eta beste harreman mota batzuen inguruan monogamiatik aldentzen direnak informazio asko gehiago daukagu, baina Kosta egiten da, ezta? Kosta egiten da, asko. Oso tradizionalak gara euskaldunak bikote, edo harremanetan orokorrean, sexu harremanetan. Komunikazio falta da, nik uste dut, ez? Osa, harremanetan komunikazio falta da. Bai, denbora asko badara mazu harreman horretan sartuta, eta baita ere harreman berri bat sortzen denean. Orduan, ez dakit, gure mezua beti da komunikazioa, eta ez dugu pentsau behar gauzak horrela direla, beti horrela izan direlako. Askotan da, esertzea eta esatea, nola ikusten dozuzuk gai hau, nola ikusten dozu polimaitasuna. Ez dakit, bapaten zinez desira sentitzen beste pertsona batzuengan. Ez dakit, zergatik ez dut komunikatzen, zergatik ulertu behar du dena dela horrela, nondik dator inposaketa hori, ez? Orduan, Jose garrantzitsua dan, adin guztietan esertzea, eta kontratu antzeko bat ere egitea, eta kontratu horrek gainera euki behar dau errebizio bat, ez? Demora batera, errebisatuko dugu, gure artean adostu dugun kontratu hau, eta ikusiko dugu kontratu honekin jarraitzen dugun, edo igual aldaketa batzuk emon biadia. Askotan ez da tradizionala gara, pentsatzen dugulako, besteak ere hori nahi duela, eta nik nahi dodan hori igual desberdina da, eta batzutan da plazaratzea eta konturatzen gara, igual beste zer adostu behar dugu, ez? Horregatik ere garrantzia de komunikazioa, adostasuna eta respetua. Claro. Horri igual badago nola baita esatarren ez dakit, altuan pentsatzen nabil, ez da? Hor, olako kontratuetan, olako bikote harremanetan, bikotea danean, nola baita esatarren igual badago pertenentzia sentimendu bat, ez da? Ez nirea da, ez nire bikotea da, ez nola jolastuko du beste batek berarekin, edo nola sentiduko du berak desioa beste batekin, edo beste batek disfrutatuko du bere gorputzaz eta bere konpainiaz eta ez nik, eta gainera ni enteratu gabe. Hor badago pertenentzia sentimendu. Eta gero bebai, pentsatzen dugula gauzak horrelakoak direlako eta listo, ez ditugu gauzak kuestionatzen, harreman sexualekin gertatzen den moduan, koreografia bat daukagula buruan, liatzen gara, besarkatzen gara ikutua doz masturbazioa sexu orala, hori guztiari dituko diogu preliminal, segero sarketa vaginalarekin, biok orgasmora llegatuko gara aldi berean, eta punto, ez? Eta horrela gertatzen baldin bada, ai ama, ez dakit sortan egiten, ez dakit larroa jotzen, eta punto, ez? Bikotearekin bebai pizkatxo bat berdina. Ez bikotea da, hau.
Jo, baina nola egin aldostazu hau bikotea baldin bagara? Ba, bueno, ez dakit, nola ulertzen duzu zer den bikote? Claro. Horregatik nahiak esan dagoena komunikazioaren garrantzia. Ikusi nuen meme bat eta grazia asko insostan, ez? Eta da, lehen bikoteak enzeguazen, ez dakit taberna batean, eta batean, hori dago zuri begira, ez dakiz zer, eta super jeloskor, eta orain batzutan gertatzen da, hori zuri begira dago. Eta trio bat egingo bagenu. Bai, eta egia da, behintzat olakoak, igual ez da bikoena, baina behintzat, ez dakit, buelta emon edo plazaratu gutxienez, eta askotan, igual, zalantzan jarri behar dugu gauza asko, bai, ezta? Gelan adibidez... Dana zalantzan jarri, respetutik eta maitasunetik, baina dena zalantzan jarri, ezta? Gelan adibidez gertatzen da, bai oso barregarria da, ze batean, pues, zu enteratzen zara, formakuntza ematen duzun bitartean, pues, nortu daukate bikotia, pues, igual 3. 4. debeatze batian, pues, batzuk ja daukate beraien lehenengo bikotiak edo harreman sexualak eta batean galetzen zu, ostras, eta bikote baldin baukat, usten diot batean desiatzeari beste pertsona batzu, gure desioak desaktibatzen dira, eta karo, hori ja ez da kultura, hori da zientzia, erantzuna da, argi eta garbi, baina batean, esko hori ematen dutenak, osen argi eta garbi dira, bikoteak ez dakatenak, eta bikoteak dakatenak, da, agian gehiago, eta oso interesgarria da, eta, ostras, batzuk eratu esate pizkatzo bat izilik, eta, karo, bikotearen lagunak baldin badaude gainera gela horretan, pues daude como, zer esango dozu, que ezagutzen dugu zure bikotia, ez da, eta gero kontatuko dugu, baina, bueno, zure bikoteari bebai gustatzen eskio beste pertsona batzuk, edo desiatzen dizu, edo erakarpena sentitzen dugu beste pertsona batzuen ganez. Claro, azkenan gizakiak gara, eta gizaki sexuala gara gainera, eta normala da, ez komunikazioaren garantzia. Bakarrik gustatzen dut persona hori, eta bakarrik jartzen dago katxondo persona horrek, esan nahi dut, Organistasun handia dago baita horregatik hain interesgarria eta hain beharrezko bat ez egitea gauzak. Komunikazio hori egotia. Dezer oso sentituko garela, pues seguruenik ez gaude dituta dana komunikatzeko, eta agian danez dugu komunikatu behar denbora guztian. Baina bai izan behar da... Hori askotan komentatzen genuela. Baina bai izan behar da oinarri bat, ezta? Hori da, bai. Ez dakit amaitzeko bikote, ez dakit... hezkuntza sexuala, sexueziketa, sexualidadea bera lantzea, etxeko kontua bakarrik den, ikastetxeen esku jartzen da, eta kitxo, edo erakundeen be lana bada, noren lana da, edo nork hartu behar du hor lidergotza? Denon lan izan beharko litzateke, baina nahiak esan dagoena, askotan, familien esku edo ikastetzen edo irakasle batzuen ongi zate edo ongi egiteko nahi horretan uzten da, eta erakunde askok gehiago egin dezakete, eta existitzen dira proiektuak, existitzen dira adibideak. Guk udaletxe askorentzat egiten dugu lan, eta badago ze udaletxe batzuk, hasten direla ja aurre hezkuntzatik edo lehen hezkuntzatik ja gai hauei garrantzia moten, eta gainera oso ondo planifikatzen dute, lehen hezkuntza jorratuko dau eta hau, debatzen hau, batxillergoan hau, eta desberdintasuna kristona da. Sartzen garenean ikastetxe batera, DBH 4. maila batean, eta ikasle horiek ja lehen hezkuntzatik beraikin egon gara lanketa egin dugu, ez dakizu zelako desberdintasuna dauen, eta sartzen garenean beste udalerri batean, ez dela sexu hezkuntza egiten, eta batean sartzen gara DBH-ko 3. maila batean, eta ez daukate oinarria, bez? Orduan, guk oso zaila da, horrelako testu inguru batean formakuntza bat emotea, batean sexualitatearen alderdi, komentatu ditugun alderdi hauek guztiak, batean 2 ordutan, 4 ordutan, zu txampiñoi baten moguan agertzen zarela hor, ia imposiblea da. Eta hau bai da pizkat instituzioen lana eta garrantzia motea eta esatea, bai. Herrian hau beharrezkoa da eta honetarako errekurtso hauek ditu eta errekurtso hauekin ikusiko dugu nola bideratzen dugun, ez? Eta pizkat hori izan behar da helburua. Bueno, ekin helburu horretan, Naia eta Ander, eskerrik asko gurera etortegaitik, eta batez eskerrik asko gizarte justuago bat, inklusiboago bat, eta anitzago bat, maitasunez eta kolorez betetako gizarte baten alde egiten dozuen eguneroko lanagaitik. Eskerrik asko. Zuei. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.